hemen igual zaudete, igual gurasoak ere jaso ezutela oparila edo. Bueno, eta partaidetza onbila izan du, ia 1000 ikasle parte hartu dute, 957, osea, partaidetzak oso ondia da. 3 ikastola parte hartu dute, Carmengo Ama, Anuntziata eta Liceo. Eskerrak eman aizkiogu. Eta... izana, benetan, denak zoriondu nahi ditut. Benetan ziur nahi duzu zaila izan dela aukeratzea saridunak eta oso margolak politak aurkeztu zelako. Eta, bueno, bai aprobetxatu denei opatzeko, jai zoriontxoa pasa izazekula. Abero letzero konpari asko ekartzen dituen denontzat. Eta, De María como regalo. No pasa nada. Mayalen Amunariz Alonso.